Errusia Saudi Arabia partidarekin ekingo zaio bihar munduko kopari. 32 selekzio, 64 partida, 12 estadio eta 11 hiri bilduko dituen kirol ikuskizun garrantzitsua. Favoritoak ohikoak izango dira. Alemania, Argentina, Brasil, Frantzia, Espainia. Alemaniak jaso zuen kopa 2014an Brasilen. Eta oraingo honetan ez du erronka makala Joakim Löwek zuzentzen duen taldeak. Izan ere, 56 urte dira selekzio batek ez dituela bi munduko kopa erreskadan irabazten. Azkena Peleren Brasil izan zen. Baina Gundogan, Reus, Kroos eta Emparauek talentua eta izaera lehiakorra dute eta berriro ere txapeldun izatea izango dute helburu. Irabaziko balute gainera 5. munduko kopa izango lukete. Eta hala, Brasil berdinduko lukete. Hori ere ez da motivazio eskasa. Brasilgo munduko kopan Argentina izan zen, beste finalista. Leo Messirentzat, azken aukera izan daiteke munduko kopa bat irabazteko. Jorge Sampaoliren taldeak kostata lortu zuen Errusiarako koparako sailkatzea. Eta askok diote Messiz gain ezer gutxi duela munduko kopa irabazteko. Baina alako munduko jokalari irik onena duen taldea ezinbestean sartu behar da hautagaien artean. Gainera, zelai erditik aurrera goi mailako jokalariak ditu. Izen batzuk aipatzearren, Dybala, Higuain, Agüero, Banega. Bestalde, Brasilek 2014an ere kolpe gogorra jaso zuen Alemaniak 7-1 irabazi eta etxeko mundialean kanpo geratu ostean. Baina tienen eskutik onbidera itzuli da kanarina eta ohiko joko ikusgarri eta ederra eskaintzeko ilusioz da aurtengo munduko kopan. Frantziak, bestalde, talde gaztea du, Didier Deschampsek zuzentzen duen selekzioak, baina fisikoki eta talentu aldetik nekez dago alako selekziorik. Duela 20 urte lortu zuen azken aldiz munduko kopa irabaztea Frantziak eta oraingo honetan berriro ere hori errepikatzea izango du helburu Griezmannek gidatuta. Azken hautagaia Espainia izango litzateke. Txapelketa hasi aurretik hala zen, baina ikusteke dago azken egunetako zurrunbiloak zer eman dezaken. Gaur bertan Julen Lopetegi kargu gabetu dute Real Madridekin fitxatu eta gero, Fernando Hierrok hartu du haren lekua eta ikusteko dago zein eragin izan dezakeen egoera horrek Espainiaren jokoan eta batez ere aldagelako giroan. Bestalde, ez ustekoak emateko selekzioen artean beti aipatzen dira eta oraingo honetan ezeren gainetik Belgika aipatu behar da. Goi mailako taldea du, goi mailako jokalariak, Lukaku, De Bruyne, Hazard, baina oraindik hori goi mailako txapelketa batean berrestea falta zaio eta ikusteko dago oraingoan lortzen duen. Baina jokalariengan eta selekzioengan ez ezik aurtengo munduko kopan ikusmina bar sisteman egongo da, ezta? Teknologia berri honek epaien akatsak zuzentzea izango du helburu kasu zehatz batzuetan eta lehen aldia izango da halako txapelketa handi batean erabiltzen dela. Europako hainbat ligatan probatu eta gero. Kirola lorretik kanpo, nabarmendu behar da estreineko aldia dela munduko kopa bat Europa ekialdeko herrialde batean antolatzen dela eta Errusiak dopinaren mamua hor duela, McLaren auziak bertako 1000 kirolari zipriztindu zituen eta horren ondorioz atleta mordo batek ezin izan zuen parte hartu ez Rioko Olimpiar Jokoetan eta ez da Pyeongchango negukoetan eta ikusteke dago orain honetan zer ematen duen auzi horrek eta baita ere segurtasuna, ez da? Errusiak munduko beste potentzia batzuekin dituen gorabeheren ondorioz eta baita muturreko zaleek eragin izan dituzten liskarrengatik Bilbon ikusi genuen pasatzena, segurtasun neurri zorrotzak jarri dituzte eta hor ere egongo da ikusmina.